Euskaldeak enpresen arteko harremanak sustatu eta ezagutzak trukatzeko topak eta interesgarriak antolatu ditu Baionako merkataritza eta industria ganbaran. Parte hartzaileen artean egon den Zumaiako enpresa batek zergatik hurbildu den topaketara azalduko digu gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, mugaz gaindiko topaketa hauek aipatzeaz gain, ostirala izan da asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen onenera! Euskal Herriko enpresa askok Eure Euskaldeak antolatutako mugaz gaindiko topaketan bat egin dute. Eure Euskaldeko merkataritza gunea sustatzeko sedez, nekazaritzaren inguruan hausnartu eta harremanak indartu dituzte parte hartzaileek. Hain zuzen ezagutzak trukatzea du helburu horrelako hitzorduak. Toki batean enpresa ezberdinak, hiru lurraldeetako enpresa ezberdinak egotea oso garrantzitsua izan daiteke enpresentzat ikusteko egiten den mugaren bestaldean, bere enpresa motako beste lurraldeko enpresatek nola egiten dituen gauzak, testimonioak ere entzuteko, enpresa handien testimonioak entzuteko, eta pixkat, ez dakit, pertsonal alde hori oso garrantzitsua izan daiteke enpresentzat, jakiteko, gauza berriak egiteko eta batez ere beste enpresekin eztabaidatzeko eta haien lana garatzeko. Parte hartzaileen artean, Zumaiako Ederto erosketa zentrala egon da. Erosketa zentralak harakinei zerbitzu eskaini eta behar dituzten produktuak banatzen dizkie. Mugaz gaindiko topaketetan parte hartzea funtsezkoa iruditu zaie. Pixkat ezautzeko mugan bestalde, nola funtzionatzeuen, eta agian elkarlan bat egiteko, etorkizunean. Lehenik eta behin hori ezautzea, garrantzitsua da ezautzea eta ikastea, besteen lana nola iteuen, eta gero ikusiko gehiun. Zumaiako enpresak jada agur kooperatibarekin lan egiten du, baina etorkizunari begira ere sare gehiago lantzea interesgarria iruditzen zaio, eta Eure Euskaldeak antolatutako topaketa bidelagun ona izan daiteke horretarako. Arratsaldeon ikusentzuleok berriro ere, asteburuaren atarian gaude, ze plazerra ematen den hori esateak eta sentitzeak. Eta zuentzako proposamenekin hasiko gara, gaur Saratik bertan dagoeneko abian den proposamenen batekin, ez Nerea? Horixe bera, ikusi azoka, haur eta gazte literatura azoka, euskara hutsean egiten den azoka, beraz, oso hitzordu garrantzitsua da, esan bezala, Saran gaur haurren eguna edo eskolen eguna esango dugu, eta bihar familien eguna izanen da. Une honetan, 1100 ikasle daude bertan, Lapurdi, Baxenafarroa, Xiberua, Gipuzkoa eta Nafarroatik etorriak, gainera ikasle bakoitzari 15 euroko bono bat eskaintzen zaio eta gustukoa duten liburu erosi dezakete era horretara eta oso ekimen ederra da egia esan eta hortaz gain ikuskizunak, tailerrak, animazioak, idazle ilustratzaileekin topaketak, hitzaldiak eta topaketa profesionalak ere egoten dira. Beraz, hitzordu garrantzitsua Saran egiten den hau ikusi idazen biltzarra ere, beraz, literatura arloan Sara egia esango dugu dela literaturaren sehaska, ez? Une honetan, beraz esan bezala gaur eta bihar baita ere beste hitzordu garrantzitsu bat, kasu honetan Maulen Maskaroa ikusgarriaren estreinaldia izango da gaur, Jaialain 8:30 eta bihar bigarren pasea ere 8:30 goiti. Maskaroa ikuskizunean beraz, maskara dakartzen dira ardatz, baina ez da maskarada bat izanen. Ikusgarri bada, Xiberuko gazteen arrangurak eta kezkak oinarrian hartutako lana, Berritza Elkarteak gidatutako ikusgarria Eneko Gil koreografoaren zuzendaritzapean, eta Txingilika taldeko dantzariak daude, xiberutarrak, azken urtetan lana iniz egiten ari dira, eta bertan Joana eta Jilu Etxeberri, jantzi eta dekorazioan, Jeremi Garat eta Oiane Oliarines musikan, zuzenean izanen da, Eieltxu Ostolaza ere argietan, ekipa handi bat, gehienak xiberutarrak, eta horregatik estreinaldia etxean eginen dute gaur, esan bezala, Maulen, eta ostean Donostiara ere joango dira, Victoria Eugeniara, Dona Paleun izaren dira baita ere, Luuson, Donibane Loitzunen eta Biarritzen. Estreinaldi ederra beraz Nerea, gainera esan behar da, bi egunetan guztiz beteta dela, ez? 2000 pertsona, 1000 eta 1000, seinale jendeak interesa piztu duela bintzat. Hori da, Maulen betea, baino esan bezala hitzordu gehiago badaude, eta beraz, bertara joteko aukera egongo da. Hortxe beraz, gonbidapena, joan zalantzari gabe ikusgarri ederra antolatu bai dute, eta nik neuk gaur bertan beste estreinaldi bat proposatuko dizuet, hau Baxenafarroan aldu den izan ere,
pilotari inguruko historia kontatu nahi izan dute dokumental batean, nunabila Perkain pilotari ezaguna 18. mendean, bere inguruan tiraka, eriorri tiraka, nolabait garai arteko aldude eta inguruetako Euskal Herriko historia ere kontatu dute Frantziako iraultza, nola bizi izan zen kontestu hori guztia, eta esan behar da hasiera batean aldudeko pilotaren inguruko dokumental bat izan nahi zuena, azkenean 4 dokumental izango direla, dokumentu asko bildu dituztelako, horri bilida tartean, bai zuzentzen, gidoilanetan Mikel Erramuzpe, historialaria, eta 17. mendekoa izango da lehena, gaur bertan estreinatuko dena, bosterdietan alduden, bigarren pase bat 7etan Sanoki gelan, eta urrengo urteetan, urtero, 18, 19, 20 eta 21. mendeak egingo dituzte pilotaren inguruan gure historiare kontatzeko. Mikel Erramuzpe bera dion bezala, ez bai dugu gure historia ezagutzen, eta beraz gonbidapena gaur Sanoki gelan alduden pilotaren eta gure historia ezagutzeko gonbidapena. Beste proposamen bat, orain ere musikatik, larun batean, hau, eguerdiko 12etan, Polin Junkera izango dugu, bakarlari lapurtarra, aski ezaguna, bikotean Julietekin batera ibilia bere garaian, gaur egun bakarka eta beste hainbat proiektutan ari dena, launaka ere ikusi dugu berriki Urruñan, ahots zoragarria lapurtararena, eta beraz, esan bezala, doainik eguerdiko 12etan Baionan bihar bertan, Biltxogon ikusteko parada izango dugu, eta badakizuen bezala bertsolaritza biziki maite dugunez, Azparnera gaueko 9etan bertso saio ederra izango dugu, 2 bertsolari lapurtar bertan, biak emazteak, Maiane Txoperena, eta bestetik Aira Aizpurua izango ditugu. Hor beraz, bigarren gonbidapena nere aldetik, nerea gaur bertan ikusi, maskaroak, estreinaldiak pilota eta kulturaren inguruan gu gaur Polin Junkeraren ahots ederrarekin utziko zaituztegu gogoratu. Igandean itzuliko garela astekariarekin eta astelenean egunero bezala 3etan iparraldearen orenarekin. Asteburuan!